Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan sortu puntuak eta irudi interaktiboak. Lehenago, fijatu desktop bertsioan ari garela, batetik zuei irakusteko diferentziak zeintzuk diren Whiskas online bertsioarekin konparatuta. Whiskas online ez dagoena, menu barra hori, hemen daukagu artxiboa menuan, berria egiteko, irekitzeko bat eginda dagoen bat, edo honela gorde horrekin oso erosoa da gordatzeko nahi dugun lekuan, nahi dugun izenarekin. Editatu tresnarekin, betiko aukerak, orain ez dakitzegatik desaktibaturik dagoen hau guztiak. Tresnak menuan, interesgarria da itzuli aukera. Adibidez, denbagoan hemen dagoena ingelesera pasatu nahi dugula. Itzuli aukera honekin, aukeratzen dugu English, ok. Eta artxibo berri bat sortzen da. Komentarioak ez dira ondo itzultzen noski, baina bai komando guztiak. Hemen ikusi, point, plot, eta bar. Beraz, nahi izan ezkero, zeo zer itzuli, hemen dekogu aukera. Itxi egingo dut, eta ez dut gorde nahi. Eta hemen laguntza gidara joateko eta bestela betiko moduan ikurre honekin. Hasiko gara puntuak eta irudi interaktiboak sortzen. Lehenago, zela lortu puntu mugikor bat eta finko bat. Puntu mugikor bat lortzeko, puntua definitzen dugu berdinketa ikurrarekin, berriz finkoa izateko, 2 puntu eta berdinketa ikurrarekin. Gero, marraztuko gubiak, kolore desberdinak erabiltzen, ikusteko diferentzia. Kalkulatu botoia sakatuz, eta irudian agertzen dira 2 puntuak, gorria, P, urdinaku, eta ikusiko gu zelan P puntua, gainean kokaturik ezkerreko botoiarekin errestan eraman dezakegu nahi dugun puntura. Nahi dugun puntura ez. Ikusten duzue bakarrik saretik mugitzen dela, ezta? Nahi badugu edozein puntura joatea, erakutsi sarea desaktibatu, sarea ez da agertzen, eta orain P puntua mugitzen da nahi dugun puntura. Berri hori aktibatuko dut sarea. Berriz, Q puntua, nahiz eta hemen ezkerreko botoiarekin sakatuz eta restan eramaten saiatu, ez da mugitzen. Gero, zela lortu objektu bat puntu baten menpekoa dena. Hau da, puntu hori mugituz gero, sortu dugun objektua ere mugitzen da. Hemen, lehenengoan ikusiko zuzen bat, 2 puntu emonda, 2 puntu hauetatik pasatzen den zuzena, zelan edo P edo Q puntua mugituz gero zuzena be aldatzen da. P eta Q definitzen dugu mugikorrak izateko, beraz berdinketa ikurrarekin, baina zuzena 2 puntu eta berdinketa ikurrarekin definitzen dugu. Hemen gero ikusiko marraztuta, 2 puntuak eta zuzenak, eta gero bestera batera lortzeko objektua
mugitzea puntu bat mugituz gero, marraztu komandorekin zuzenean, marraztu nahi duguna idazten dugu, eta lehenago ez dugu definitu. Lehen bezala hemen R definitu dugu eta gero marraztu R. Hemen zuzenean marraztu, zirkunferentzia bat, P puntua zentroa izan da eta 5 erradiokoa. Hemen P puntua mugituz gero, zirkunferentzia B bai mugituko da. Sortuko da beste zirkunferentzia bat, beste puntu batean zentraturik 5 erradioarekin. Ikus dezagun irudia. Zuzen bat agertzen da, R zuzena, bi puntu, eta hemen dekogu ikusten den ze puntu den, Q puntua, Q mugituz gero, zuzen aldatzen da, ezta? P puntua mugituz gero, batetik zuzen aldatuko da, eta zirkunferentziare bai. Zuzen aldatzen da, eta zirkunferentzia ere bai. Hau izan da dena bideo honetan.